duela laurogei urte, gaur bezalako egun batean, Guantzarakilgo alkate zen Silberiazki izakuntza atxilotuta eraman zuten. Altxamendu fascista babestu zutenek, Guantzarakilgo alkate zena, Nafarroako beste asko bezala baitu eta familiatik urrundu zuten. Altxamendu horrek, atxiloketa horretaz aparte, gure herrian hainbat errepresaliatu ekarri zituen gure herrian. Ilea, Bortizki moztutako emakumeak, kanporatutako maisuak, erdiko abazilak, uarteko batzokiak, herritar askok errepresio frankista jasan zuten. Silberio Astiz laguntza atxilotu eta urrengo egunetan bere semezen Silberio Astiz Ezkurdia eta herriko nekazari sozialista zen Victor Martirena Iraineta atxilotu zituzten. Guztiak, martzelaratuak izan ziren, 1936ko urriaren 28an ere zituzterarik. Gauko egunean, Guantzarakilgo udalak honakoa adierazi nahi du. Silberio Astiz laguntza zinegotzia hautatua izan zela 1931ko abuztuaren 16an, egin ziren hauteskunde municipaletan. Ondoren, Guantzarakilgo alkatetza hartu zuen. 1932ko ekainaren 19an, herriaren mandatuari so eginez eta herriaren ordezkari gisa, Silberio Astiz laguntzak baiezkoa eman zion Euskal Autonomia Estatutuari. Silberio Astiz laguntza, Silberio Astiz Ezkurdia eta Victor Martirena Iraineta erailak izan ziren herriaren aldeko konpromisoagatik eta frankismoaren printzipioak ez onartzeagatik, desberdin pentsatzeagatik. Hiru uhartearrek sekula ez zuten epaiketarik izan eta beraz ezin dugu esan exekutatuak izan ziren, koldarki erailak izan zirela baizik. Guzti honengatik, memoria historikoaren, berreskuratzearen, birgaitze eta errekonozimenduaren alde lan egiteko konpromisoa hartzen dugu, beti ere, 1936an ezarri zen diktadura ekarri zuten ekintzak abia puntu gisa. Aldugun enean, Iberon gorkuak obitik ateratzeko egiten ari diren lanak eta identifikazio lanak babesteko konpromisoa hartzen dugu. Bestalde, udaletxe honek, seme kutun izendatu nahi ditu Silberio Astiz laguntza, Silberio Astiz Ezkurdia eta Victor Martirena Iraineta hil eta geroko omenaldi gisa. Altxamendu frankistaren ondorioz, bizitza galdu izana errekonozituz. Bide berean, aipamen berezia egin nahi diogu Silberio Astiz laguntzari, Guantzarakilgo alkate izan zelari. Herritarrek, libreki eta demokratikoki hautatu zuten eta herriaren alde lan egiteagatik, interes orokorraren alde egiteagatik ezaguna izan baitzen. Udaletxe honek, Guantzarakil 80 urte memoria galtzen elkartearekin batera, datorren 2006ko urriaren 29an, omenaldi bat antolatuko dugu. Omenaldi honetan, seme kutun izendatzen duen dokumentua emango dio udalak familia ezberdinei. Azkenik, udal honek, frankismoaren errepresaliatuen omenez, gune bat sortzeko konpromisoa hartzen du. Alde.